baten edo ziklo baten bukara dalako. Ziklo hori hasi izan herriak edo herritar talde batek armak hartu zituen eta gaur hainbat urteko borrokan ondoren herriari ematen zaizkio arma berriro ere, ezta? Ta nik uste dut ba horri bere garrantzia daukala. Ba bueno, hemen ez da ezer bukatzen. Azken finean gatazka politiko baten bizi gara. Gatazka politiko baten baitan sortu zen mugimendua eta bueno, ba bere jarduna amaitu arren gatazkak bere horretan dirau eta oraindik ba bueno, ba bideo luzea dago jorratzeko, ez? Batetik historikoa eta bestetik pauso bat aratago ematea izan daitekelako. Herrian alde esan leike eta ba, ikusiko dugu biharko egunez, ea nondik jotzen dugun. Eta usten dut etapa berri badala eta etapa berri horretan lan egin beharra dagola, ez? Hay que estar con el fin de ETA y hay que estar para resolver todos los problemas que tenemos. Pues para el momento histórico que significa, tanto para el pueblo vasco como para el conjunto de la ciudadanía, el seguir avanzando en la independencia y en el socialismo. Biktima guziak bake prozesuaren erdigunean jarri behar ditugu. Entzun behar ditugu, begirunez hartu behar ditugu. Haien sufrimenduaren edozoin erabilpena errefusatuz. Iraganari buruz, behako eta hausnarketa sakona eginez. Espainiak eta Frantziak oraiko legedia berriz indarrean emateko ardura dute. Sufrimendua aregotzeko helburu duten kartzela baldintzak egotik aldatuz. Arreglar cuanto antes no ya la situación de los presos y de los refugiados y después ya hablaremos. Pero primero eso, o sea, lo primordial. Gure gerua hartu behar dugu bakarrik edo zerbait egin behar da bakearen zata eta eskolegiaren dako ere. Ahotsa.info